Hau jon da eta gizaki guztiak bezala bihotz bat dauka. Bihotzaren zikloa odolak egiten duen ibilbidea da. Bihotzeko muskulu sistemari esker bulkadak sortzen dira, uzkurdura sortzen duten erritmoak, hau da bihotz taupadak. Bihotzaren atalak hurrengo hauek dira. Balbula sigmoideoa, balbula mitrala eta balbula trikuspidea. Aurikulak, ventrikulak. Goiko kabasaina, aorta arteria. Birika zainak, birika arteria. 3 fase daude. Lehenengoa aurikula sistola deitzen da. Fase honetan aurikulak uzkurtzen dira. Balbula trikuspidea eskuinean eta balbula mitrala ezkerrean zabalik dauden bitartean. Odola ventrikuloetara joan dezan. Balbula sigmoideoak itxita mantentzen dira. Bigarren fasea ventrikulu sistolea deitzen da. Fase honetan, odola ventrikuluetara pasatu eta gero, balbula trikuspidea eta balbula mitrala ixten dira, odola atzera ez bueltatzeko. Eta balbula sigmoideak zabaltzen dira. Orduan, ventrikulak uzkurtu egiten dira, odola arterietara, birika arterietara eskumako aldean eta aorta arteriara eskerrekoan pasa dadin. Irteera aldizka egiten da eta bihotz pultsu giza hautematen dugu. Odola. Birika arteriatik birikatara doa, garbitzeko eta aorta arteriatik gorputz osora doa. Azken fasea diastole. Orokorra du izena, aurikulak eta ventrikulak erlazatuak daude eta balbula sigmoideoak itxita. Gorputz osotik datorren odol zikina eskumako aurikulan saltzen da, goiko kabasainatik. Eta biriketatik datorren odol garbia birikazainetatik eskerreko aurikulan saltzen da. Ventrikulak ere dilatatuta daude. Itxaroten balbula mitrala eta balbulu trikuspidea zabaltzen direnerako odolaz betetzen da.